Martxoaren 19an Leioako euskaldun guztiek hitzordua daukate Sakoneta kiroldegiko frontoian. Herrian lehen aldiz berbodromoa egingo baitute. Aukera ezin hobea izango da hizkuntza praktikatzeko ez ezik euskeraz bizitzeko ere Leioan barrena. Gure euskararen plan estrategikoaren helburu nagusia bada, euskeraz bizi nahi duten herritar guztiei horretarako aukerak ematea, horretarako honen moduko proiektuak eskaintzea. Bi asmokin, bi asmorekin, euskaldunon komunitatea trinkotzea. Euskaldunon komunitate kideok identifikatzea. Kalean gagozenean, jakin dezagun, Leioan ere badirela euskaldunak eta ez gutxi, asko, badirela asko euskeraz bizi nahi dutenak. Izan ere, Leioan euskaldunen kopuruak batez beste 160raino jotzen du, eta hauetatik mintzodromoan parte hartu nahi dutenek izena emateko epea zabalik daukate martxoaren 14 arte. Mastintzu udal euskaltegian, Lamia Aeka euskaltegian, edota Leioa, Bekomarra, Berba, Abildua, aeka.org elbidean. Berbodromoko parte hartzaileek taldetan izpide izango dituzten gaiak, oporrak, Leioa eta euskara eta zarama izango dira. Berez, etortzen den kopuruaren arabera antolatuko dugu guztia, baina taldeetan antolatuko dugu jendea, eta gero 15 minutuan behin aldaketak egingo dira. Osea, jendeak elkar ezagutzeko aukera izango du, jendearen araberako metodo erabiliko dugu hori egiteko. Eta bakoitza, ia guztiek lekuz aldatu beharko dute eta beste batzuekin egon. Mintzodromoa goizez eta arratsaldez izango da, goizean 10:00-tik 11:00 tardietara, eta arratsaldean 6 tardietatik 8 arte. Dagoeneko euskaltegietako ikasleek, berbalagunek eta Barandiaran institutoko hainbat ikaslek parte hartuko dutela aurre ikusten da. Beraz, dakizuen bezala, berbodroman parte hartzeko deia egiten diegu Leioako euskaldun orori, baita euskara praktikatzera eta herriko berbodromaren bidez ere, gainerako euskaldunak ezagutzera, ikustera benetan Leioan pentsatzen dugu baino euskaldun gehiago dagoela, eta horretara animatu nahi ditugu. Berbodromoa herriko euskaltegiek Leioako udalarekin batera egindako elkarlanaren ondorioa da. Aukera paregabea eskaini nahi diete leioztarrei euskara praktikatuz, hizkuntza ikasi eta euskaraz bizitzeko.